Hau da, Atletik Fundazioarekin egiten dugun lehenengo elkarlana. Deialdia zabaldu genuen, Thinking Football film laburren lehiaketa. Eta gaur dagokigu sari ematea. Irabazlea da, Jokos Kanpo, Javi Jubera eta Einaut Barandiaran. Saria emateko, Jose Angel Iribar. Eskerrik asko antolatzaileei, epaimaiari, hemen bildu sarien guztiei, familiari, da taldeari, da bereziki Oierri. Oierri izan zara krak bat, ja lagundu gaitu hiruzpalau labur metraietan eta guztietan portatu da. Dotore, aurkari bat atzean utzi, iskin egin eta bigarrena bebai. Eta adi, baloia gelditu, sartakoa eta